Aita ez dut Europara joan nahi, han daude eta segi iberian. Egun batean, animaliak pertsonen aurka partida bat jokatu zuten. Lehenengo zatian, pertsonak 10 gol sartu zizkioten animaliei. Eta bigarren zatian, ehun zango atera zen eta 11 gol sartu zituen. Bukaeran, animalien entrenatzaileari galdetu zioten, zergatik ez duzu atera zangoa? Eta bera esan zuen, zapatiak lotzen ari zelako. Bazegoen hain zen herri bat, non hortzadarra txuri beltzean zuen. Nola esaten da argalatxinos? Flakutxi. Mutil bat denda batera sartu zen oiukatuz. Ura mesedez, ura mesedez, ura mesedez. Ez oiukatu, ez nago gorra eta ze bailetan nahi duzu? Zer esaten dio semaforo bat beste semaforoari. Ez behiratu aldatzen nagoela. Igogailu batean elefante bat eta inurri bat daude eta galdetzen dio elefanteak inurriari. Zenbat urte dituzu? 3, baina oso gaixorik egon naiz. Hainbeste nahi geratzean, zer zikoina gurekin bizitzen du. Neguan, elurra egin zuen eta 2 elurrezko panpina hitz egiten ari ziren. Uf, hau da hau beroa, izerditan otean nago? Ez zaude izerditan, inoz hori, urtzen ari zara. Eskolara joan eta arrebatxo berri bat duela esaten diaritzen inuri. Nola duzu izena? Esaten du arantzela. Ez dakizu, oraindik ez du ezer esaten. San Mamesek ospitale bat ematen du. Zergatik, talde guztiek puntuekin ateratzen direlako. Esan mutil elefante batek ibaia eroriko balitz nola aterako zen, erabat guztita.